Ondoren berriro ere zuena daitza. Eskerrik asko, legebiltzarkide guztiei, zuen iruzkin eta galderengatik saiatuko naiz galdera guztiei erantzuten. Batetik, Elkarrekin Podemos IUko legebiltzarkideak eta Euskal Herria Bildukoak ere bai, Asunción Klinikako egoerari buruz galdera egin diguzue. Tira, daturik ez daukagu. Esan da bezala, datu eskari egin zitzaion zuzendaritzari, horren hilabete batzuk, daturik ez dugu jaso, bai pertzepzioak dauzkagu herritarrengandik jasotzen ditugun kexekin lotuta. Bai profesionalek euskaraz ez dakitelako, bai zentroan bertan hizkuntza kudeaketa ez delako Osakidetzako zentroetan bezalakoa. Baina daturik esan da bezala ez daukagu, espero dugu, ea lortzen ditugun eta argazki bat egiteko moduan garen. Bai, intzidentzia aipatu du Elkarrekin Podemos IUko legebiltzarkideak eta intzidentzia dagokionez datu bat ematearren, bai, Asunción Klinikak okerrezpanago 30 udalerriri ematen die zerbitzua eta horietatik 29 udalerri euskaldunak dira. Beraz, alde horretatik, UEMaren ikuspegitik, kontuan izan da 29 horietako gehienak UEMako kide direla, badauka klinika horrek intzidentzia bat, bai, udalerri euskaldunetan zerbitzu ematen duen eta udalerri euskaldun batean Tolosan dagoen zentroa denez. Beraz, Asuncióni buruz hori esateko. Ondoren, estankamentuaren aipatu da, azkeneko analisi egin genuenetik gaur arteko bide horretan ez dugula aurrera bide handirik somatu. Uste dute zuek eman dituzuela horren gako batzuk, bai, azkenean Euzko Abertzaleko ordezkariak egin duen hitzartze horretan, guk sumatzen duguna da langileak lortzeko arazoak daudela. Alegia, pediatra euskalduna falta dira, ez Osakidetzak ez dituelako pediatra euskalduna kontratatu nahi, baizik eta ez dagoelako pediatra euskaldunik. Horregatik esaten genuenen katearen azken begia dela zerbitzu euskaraz ematea eta profesional euskaldunak gure osasun zentroetan egotea. Ez palima dago, ezin ditugu jarri. Beraz, kontratazio zerrendetan ez palima daude, ezin ditugu horregatik hasi behar dugu, hasieratik. Alegia, formazioan euskarazko eskaintza daukagu, jendea nola animatzen dugu ikasketak euskaraz egin ditzan, lan euskaraz egin dezan, hor uste dugu tresnak jartzen jarraitu behar dugula. Errealitatean dauzkagun zailtasunak, Euzko Abertzaleko ordezkariak aipatu dituenak esate baterako, herri txikietan dauden plazak baino lehen hirigunetakoak lehenesten direla, hori sumatua daukagu. Dauden pediatrek esate baterako lehenesteko joera bat izan dezakete ospitaletara joateko, UEMako herri txikietako zentroetara joateko baino. Uste dugu, behin diagnostiko hori egina baldin badaukagu, pentsatu beharko dugula horri zer erremedio jarri behar diogun. Alegia, nola egingo ditugun, udalerri hauetako osasun lanpostuak erakargarri dauzkagun profesional euskaldun horiek postu horietara ere joan nahi izan dezaten. Alegia, ez ditzaten beti zentro handiak hautatu. Beraz hor, uste dugu badaukagula, behin diagnostiko horretan behintzat ados baldin bagaude, badaukagula hor ekiteko esparru bat. Elkarrekin Podemoseko ordezkariak baita ere aipatu du, perfili gabeko profesionalak sumatuta ote daukagun, hizkuntza gaitasuna egiaztatu gabe eta euskara zerbitzu emateko gai diren profesionalak badauden ala ez. Tira hor, pertzepzioetan oinarrituko naiz, ez daukagu datu zehatzik. Esango nuke batetik, kontzeita izan behar dugula, UEMako herrietan 5 langiletik bat ari bada gaitasuna egiaztatu gabe lanean, horietako asko gaur egun adinean aurrera joandako profesionalak dira, udalerri horretan lanean urteak daramatzan jendea da horietako bat, etengabe herritar euskaldunekin harremana izan duen jendea, euskaraz hobeto moldatzen den jendea, beraz, inguruak berak bultzatuta, ni sinetxitan nago, gutxieneko gaitasun bat lortzen ari direla. Beraz, alde horretatik, neurri batean baiezkoa esan beharko nizuke. Horrekin batera bai, nabardura bat ere egin nahiko nuke, hori gertatzen den bezala, txanponaren beste aldea ere badaukagu. Alegia, hizkuntza gaitasuna egiaztatuta izan, hizkuntza titulua eduki, baina erraztasun aldetik, erraztasunik ez daukaten profesionalak, euskaraz zerbitzu emateko ohiturarik ez daukaten profesionalak, lana euskaraz egiteko ohiturarik ez daukaten profesionalak, askotan beste errealitate eta beste funtzionamendu batzuetatik etorritako profesionalak direlako. Azkenean, lan hizkuntzak zerbitzu hizkuntzan ere eragina daukalako. Beraz, alde horretatik, bai, baina txanponaren beste alde ere hor daukagu. Ondoren, Euskal Herria Bilduko ordezkariak aipatu ditu harremanak osasun sailarekin, nik alde teknikora edo mugatuko naiz, alde teknikoan badaude harremanak, Osakidetzako euskara teknikariekin, bai goraberak dauzkagunean, osasun etxe bateko profesionalarekin goraberak daudenean, hizkuntza irizpidei buruzko kexak jasotzen ditugunean, alde horretatik osasun sailarekin harremanak normalizatuak dira, eta uste dut azken urte hauetan lortu dela, bai, elkarlan giro hori, denok argi baldin badaukagu, hizkuntza eskubideak bermatu behar ditugula, osasun zerbitzuak horretarako obligazioa baldin badauka, guri noski erakunde gisa, UEMA ere erakundea denezkero, erakundeen arteko lankidetzan aritzea dagokigu. Eta euskara planari dagokionez, nondik jo beharko lukeen edo,
Tira, uste dut, lehenbizi ebaluazio falta zegula, bai? Espero dugu, guk ere, ahalik eta azkarren jasoko dugula, bigarren planaren ebaluazioa, ea hor ze diagnostiko egiten den, eta horren argitan, pentsatu beharko dugu hirugarren plan horretan, zenolako neurriak hartu daitezken. Uste dugu gure kasuan mintzat, oinarrezkoa litzatekeela batetik herritarren eskubideak bermatzea, eta horretarako bideak jartzea, eta horrekin batera, bigarren urrats baterakoia prestatzen hastea, eta da, lana euskaraz egin ahal izatea. Ez delako bakarrik lana euskaraz egitearekin langileen eskubideak bermatzea, baizik eta lan hizkuntza horrek eragina handia daukalako herritarren zerbitzuan eta herritarrei begira egiten zaien harrera horretan, bai? Adibide txiki bat jartzeko. Zu osasun etxe batera joan, harrerara joan, eta ikusten baldin moduzu langile guztiak elkarrekin euskaraz ari direla, horrek berak ez zaitu gonbidatzen, nolabait esan da, lehen hitz euskaraz egitera eta euskaraz zerbitzua eskatzera. Aldiz, euskaldun bai joaten baldin bada, harrera zerbitzu batera ikusten baldin badu, langileek elkarrekin euskaraz egiten dutela, han euskara eraban normalizatua dagoela, horrek berak euskalduna gonbidatzen du, berak ere zerbitzu euskaraz eskatzera eta harreman horiek euskaraz izatera. Beraz, alde horretatik uste dut, zerbitzuari begira ere, lan hizkuntzan pauso batzuk emateko egokiera badagoela, are gehiago kontuan izan da, lehen esan dugun bezala, belaunaldi aldaketa badatorrela, eta pixkanaka euskaraz prestatutako gero eta langile gehiago izango ditugula administrazio publikoan. Bueno, eskerrik asko benetan, etorri izanagatik, eta zuen txostena aurkezteagatik, eta horrela puntua bukatutzat emango dugu. Minutu bateko tarte hartuko dugu, agur esateko eta aurrengo puntuari ekin aurretik.